Egun ondan hori, Jurgi Bilbao nauzue, kasetaguneko eukatzailetako bat. Ongi etorriak beste saio berri batera. Bai? Saio txiki honetan bideokonferentziak egiteko aplikazioan inguruan ingo dugu berba. Ikusten dut ja norbait badabilela adi, así que eskertuko nintzuke bere bai komentarioen atalean ondo ikusi eta entzuten daztela ziurtatzen baduztezue. Esan bere bai, komentarioan atal hori, edozein duda baduzue idatzi aldozue, nik irakurri ezen laster, saiatuko naz argitzen duda biek, baina, amaieran bere tarte txiki bat itxiko dut duda horrentzako. Dinotzuten moduan, bideokonferentziak egiteko aplikazioan inguruen egingo dugu gaur berba. Asko ezarete arrotzak izango, sonatuko dutzu edo inkluso erabili ahal izan duzue erraminta honetarikoren bat, ziurantzean, gaur egun bizitzen ari garen, egunon, Mari Carmen, bizitzen ari garen pandemia egoera dela eta bideo deien erraminta hau honek gora egin dauen zauzer dela eta, ezta? Bueno, argazkien ikusi aldozue, zeren inguruen doan, ezta? Ja, nik diapositiba jartzen dutaz. Hor ikusi aldozu irudian, ordenagailu bat, bai finkoa, bai portatila, edo tablet edo mugikor batean, bale, eskerrik asko, Carmen, eskerrik asko. Hori, edozein gaur egungo edozein gailutan erabili aldan zerbait dala, ezta? Inkluso, eguneko telebista berri honek, Smart TV deitzen diren telebista honetan, erabili aldogun erraminta bat da. Uste dut zuen interesekoa izango dela, eta apurtxu bet aurrera txarren, izango zen telefonoaren urrengo pausua, ezta? Telefono bidez, ahotsa transferitzen da eta jendearekin berba egin aldugu, eta bideokonferentziaren kontu hau, urrengo pausu bat, aurrera pausu bat ematea izango litzateke, eta hitz egiteaz gain jente hori, hitz egiten edo berba egiten ari garen jente horrekin, ikusi ahal izatea da, ezta? Ikusi ahal izatea, inkluso ikusiko dugun moduan, testua, idatzizko testua eta dokumentuak bere bai partekatu ahal izatea. Dena erraminta berdinarekin, hori da gakoa. Orduen zuen interesekoa izango dalakoan, horregatik pentsa dugu, saio txikitxo bat honen inguruan ondo etorreko letorkizuela. Sarrera modura, nik aurreratu dut moduan gaur egun, telelana edo urrutiko eskolak bere bai, ez da, batez ere konfinamendu garaian, eta orain dauzen moduen gauzak zenbait eskolatan bere bai konfinatuta dirudi daudela, telelana eta urrutiko eskolak lantoki eta ikastetxe askotan esartzen ari dira, ez da. Zauzer, badirudin modan dauen zauzer dela. Erraminta hau, dietzuet, badau gure artean badarama nahiko urte, baina orain arte badirudi gutxiengo batek erabiltzen zauen zerbait dela, eta gaur egun gero eta garrantzi handiagoa hartzen ari den erraminta bat da, ez da. Ditzuet, COVID-19 gaitzaren ondoriozko, konfinamendua dela eta buma izan duen erraminta bat. Gogoratu behar da, lehen esan dut, bai ordenagailu baten, bai portatil baten, edo smartphone edo tablet baten bere erabili aldan zerbait dela, baina garrantzitsua da, jakin deizuen, gomendagarria dela, wifi bat baduzuen hurbil, wifi sare horretara konektatu eta edukitzea gailu hori, ez da. Gure mugikorra edo gure tableta, wifi-ra konektatuta edukitzea etxean baldin bagaude, kafetegi baten, wifi-a duen kafetegi baten, edo erakunde edo leku publikoetan bere bai, gero eta wifi gehiago egoten dira, doakoak, kontuzek behar den arren haurekaz, wifi batea konektatu eta egotea gomendagarria da zergatik. Zeren eta erraminta honek interneta behar du. Deiak eta bideo deiak doakoak izango dira, baina erabilia listako erramintak interneta behar du izan gailuak.
Eta interneta edukitzeko bi modu daude, ezta? Bai wifi alde batetik, eta bai datuak beste aldetik. Beraz, wifi batetara konektaturik bagaude, bertatik joango da bideoleiaren kontua, eta holan ez bada, gure gailu horretako tarifaren datuak kontsumituko ditu, ezta? Berez, jakin da zuen, ez da txarra datuekin kontsumitzea, baina bai, ez bazaudetela wifi batera konektatuta, datuekin kontsumitzen duen erraminta bat dela jakita ondo dagoelako. Orain, sarrera txiki honen ostean, egingo duguna da, pare bat, lau bat erraminta aztertuko ditugu, badien eta asko dauz eta gero eta gehiago. De hecho, bihar gehiago berriak eta hobeagoak urtengo daudeaz, ezta? Baina, ez luzatxarren saio txikitzu hau, lau bat aztertuko ditugu lan gainetik, beste batzuk bere aipatuko ditugu, baina, lau honen ezaugarren inguruen arituko gara, ezta? Ordu berri honetan. Beraz, goikaldean eskerreta ikusi aldo zuen S zuri bat biribil urdin horrekin Skype deituriko erraminta bat da. Esango nuke famatuenetarikoa dela lehenengo, gure artean lehenengo sartu zen erramintatarikoa dalako, eta jente piloak hau erabiltzen dara urte batzuk da. Beste alde batetik bere azpikaldean ikusi dezakegu kamera horrekin eta azpikaldean jartzen dutxon Zoom hitzarekin, Zoom deitzen da erraminta hori. Eta hau, batez ere, konfinamentu garaian famatu egin den erraminta bat izan da. Gero aztertuko dugu apurtxu bet sakonago zergatia, baina erraminta interesgarri bat dirudi. Goikaldean eskumatara, danak dirudite urdinak, dagoela modan bideokonferentzia kontu hau aurkezteko logoan koloretan, goiko eskumakoa Jitsi deitzen den erraminta ez ezagunena izango da, lauren hartan ez ezagunena dinot, baina, pena merezi dauela uste dugu, honen ganean jorratzea, eta ni adibidez zuekin bideokonferentzia hau burutu ahal izateko erabiltzen ari naizen erraminta dalako. Jitsi, gero aipatuko dutaz pare bat ezaugarri honen inguruen, baina hor dago, Jitsi. Eta behekaldean eskumatara, dirudi bakarra dela ez dana urdina, hau Hangout deituko litzateke. Hangout deitzen da. Eta batez ezaugarri garrantzitsuena da Googleen erraminta dela. Besteak, bakoitza beran enpresa batek sortutakoa da, eta Google bere bideokonferentziaren kontu honetan sartu nahi izan zuen bere garaian, eta Hangout asmatu zuen lehenengo erramintetariko bat, bideokonferentziatarako gehiago ere baditu Google, beraz, Google Meet adibidez, edo besteren bat ere, orain nazen gogoratzen beran izena, badatorkipura daukana, beraz, hiruren arteko fusio bat egingo dauda datorren urtetan segurantzean, gitzen funtsatun dauenak kendu eta hoberen doanarekin geldituko da, baina guk hor, Hangout jarri dugu, beren lehenengokoa izan zelako, urte batzuk darama ez ja, eta ikusiko dugun moduen besteakin bere bai, konparaturik berezitasunak izango ditu. Beraz, Skype-ekin jaztearen, Skype famatuena lehenetarikoa, erraminta, bideokonferentziatarako erraminta potentea. Gainera doakoa da, aipatuko ditugun danak dira doakoak berez, baten batek barnek aldean izan dezake ordainpeko zerbitzuren bat, baina, erabiliarizetako doako bertsoak dituzten erramintak aztertzen ari gara. Beraz, hor ikusi dezakezue, Googleen Skype jarriz, lehenengo aurkitzen dizuen webgunea, Skypena izango da.
urdin horrekin, argi lehenengo atalean deskargar jartzen dago, ezta? Beraz, gure ordenagailuetan, mugikorretan, deskargatu egin beharko dugun aplikazioa da. Diosku diapositibak, gehienez, 24 pertsonen arteko bideodeiak egiteko balio dauela. Beste batekin eskura dugun, beste batekin konparatzen badugu, adibidez WhatsApp. WhatsAppen bere egin alditugu bideodei honek, baina limitazio bat dauka, eta da WhatsAppeko bideodeiak 4 pertsonentzako limita duela, ezta? Berez, Skypeen bidez, 24 pertsonen arte egongo ginateke bideodei bat burutzen. Hauze ez dauena bat txarto, ezta? Ganera, bideodeia deitzen ari garen bitartean, honek eskina baten, txataren funtzionalitatea ere badeko. Beraz, zerbait ez badantzuten edo zertan hobeto badiru digu idatziz espresatuko garena, hor dekogu idatzizko aukera bere bai, ezta? Deitzen ari garen bitartean idatzi dezakegu. Ganera, dinosku telefonoan SMS konexioa daukala, Skypeen bidez, ziurrantzean, Skype ez duen telefono mugikor batera SMS bat bidali dezaket. Aipatu bezala txatan idatzi gain, dokumentoak bere bai partekatu ditzakeguz, bai argazkiak, bai bideoak, bai dokumentuak, ez dakit, kurrikulum bat edo fakturaren bat, edo ez dakit dokumentuak, ez da etxeko lana, adibidez. Beraz, ondo dago, distantzian, lehen aipatu dugun telelan kontu horretarako, ezta? Berba egiten ari garen bitartean idatzi dezakegu eta dokumentuak partekatu ditzakeguz. Beraz, erraminta oso interesgarria dirudit. Horrez gain, bideoak entzen badotzegu, ahotsagaz bakarrik ere funtziona dezake, askotan hau erabil dezakegu adibidez, konexio kaskar bat dugunean, bideoak behar bada errekurtsoak kentzen dizkiok konexio horri eta bideoak enduz ahotsezko deia hobeago komunikatzeko balioko digu. Eta bai dinosku erabiltzaileen artean deiak doakoak direla, Skypeen kontu batetik, Skypeen beste kontu batera, doainik egin dezaket dei edo bideo dei, baina lehen komentaduten kasuan, Skype batetik, Skype kontu batetik, mugikor batera, Skypeik ez duen mugikor batera deitu nahi dudanean, ordaindu egin beharko dela zerbait, kosteren bat baduela. Beraz, hor dago hauren negozioa. Hangouten inguran bere egin du berbalen, Googleen Hangouta, gehiago ditu, baina gu Hangoutean zentratu gara, urtetxo nahiko dara mazelako gure artean, eta automatikoki instalatutako doako aplikazio bat da. Nik Googleen Android sistema operatiboa erabiltzen duen mugikorra baldin badaukat, ziurantzean nire mugikorrean Google deituriko karpeta bat dut non barnean Hangouta ja berez instalaturik dudan. Ez bada horrela, ez da pasten ezer, Android mugikorretan edozein aplikazio deskargatzeko dendara jotzen badugu, Google Play Store, bertan Hangout idatzi bilatzailean lupan eta aurkituko dugun lehen aukera izango da. Beraz, hor ikusiko dugu zelan doakoa den, instalarren pintxatu eta berez deskargatu eta instalatuko da erabiltzeko prest izango dugularik. Skypean aldera, hemen berezitasuna da, ziurrantzan Gmail kontu bat jada baduzuela, eta hori dela eta ez duzue inoen erregistratu beharrik izango. Zuen Gmailaren direkzioa eta kontraseina pasaitza erabiliz, identifikatu izango zarete. Eta ganera beste berezitasun bat, da ez dela ordenagailuan erabiltzen baduzu, ez dela ezer instalatu beharrik. Internetera sartu,
Googleen orrialde zuri horretan aurkitzen garenean, bilatzeaz gain, erabiltzeaz gain, goikaberdean eskuma taldea aurkitu ahal izango ditugu bederatzi puntotxo non klikatuz, Googleek guretzako dituen erraminta guztiak agertuko zaizkigun. Horren artean, Hangouta, Meeta bere hor aurkituko da, baina Hangoutaren inguruan ari gara berba egiten. Honen ezaugarriak, zeusak esatearren, gehienez, 10 pertsonen arteko bideodeiak egin daitezke. Badekogu berezitasuna zein ez dan deskargatu behar, Skype deskargatu egin behar da hau ez, baina Skypeen 24 lagun egon gintezke bideodei berdinean eta hemen 10, limitazioa hori da. Halan dabe, WhatsAppa baino limitazioa handiagoa deko, ez da, WhatsAppan gogoratu 4 lagun egon ginela, Hangouten 10 eta Skypeen 24. Skypeen bezala hemen chat bat dugu, eta chat honetan idatzi eta dokumentuak, irudiak, argazkiak edo bideoak partekatu ditzakegu. Hangouti esker munduko edozein telefonoetara dei dezakegu, eta mezuak bidaltzen naiz konektatuta ez egon posible da. Mezu bat bidalea aldozu eta konektatzen denean irakurriko du pertsona horrek. Izan liteke pertsona horrek ere notifikazioa natala Hangouta aktibaturik egotea eta berez konektatuta ez egon arren notifikazio hori bere alduko litzaioke. WhatsAppekin gertatzen den moduan. Beraz, ikusten dugu zelan izenak aldatzen diren, hauren jabeak aldatzen diren, baina hauren funtzionamendua nahiko bardina da. Gomendatzen dutzuet batera, aipatzen ari garen batetara sartzea, eta bakoitzak beren kabuz askoz hobeto ulertu ahal izango dau honen funtzionamendua, baina badinotzuet behin bat ikasita, gainerakoak askoz gitxeau kostatuko zaizkizuela ikasten, hauren erabilgarritasuna. Googleetik, Google alde batera itxiz, beste erraminta orain konfinamendu garaian famatu egin den beste erraminta bat Zoom izan da. Behar bada sonatu aldutxue, inkluso konfinamendu garaian albiste izan zen, albistetan irten zen, pare bat kontuagatik, konfinamendu garaian. Asko erabili zen, gero ikusiko dugu zergatik, baina asko erabili zen erraminta bat izan zela, egun batetik bestera asko hasi zen, eta honek enpresa jabea boltsara eraman hasi zion, boltsan sartu zen erraminta honi esker, baina beste albiste batzuengandik bere agertu da edo egin da berba honen inguruan, eta hain zuzen ere, izan dituen segurtasun arazoak izan ziren. Behar bada jabeak ez ziren egon prest hainbeste erabiltzailea jasotzeko egon batetik bestera, eta sekulako arazoekin aurkitu zen. Nik dinot, kontu guzti horrek jada konpondu dituztela, baina hor da. Orduen, hau bere doako bertsio eta ordainpeko bertsio bat dauka. Bera negozio modeloa holan da. Imaginatzen dut, doako bertsioan ezaugarri batzuk dituela, eta ordaindu ezkero bertsio behago horretan funtzionalitate gehiago edo aukera gehiago izango dituzu. Batez bere, segurantzean, profesionalei edo erraminta hau era profesionalen erabili nahi duen jenteari zuzendutako bertsioa da ordainpekoa. Eta orduen, beran ezaugarriak aztertzen baditugu, hemen igual dago, honek konfinamendu garaian izan zuen boomaren klabetako bat, eta da bilerak 10 lagunekin egin daitezkeela. 10 dinot, barkatu, 100 lagunekin. Orduen, nahiko aldea dago, orain arte hitz egin dugun erramintan ekin konparatuz, ezta? Errepasoa jarraituz, WhatsAppa 4, Hangoutak 10, Skypea 24, eta honek berez 100 lagunekin.
hor ikusi dezakegu arrazoi bat erabiltzeko interesgarriana dala, eskolentzako, ezta? Segurantzan, 30 edo gehiago ikasleen aurrean, irakasleentzako erraminta aproposa dela. Berez, inkluso ordainpeko bertsioa eskolak erosteko, ezta? Ikusten dugun moduan, doako bertsioan 40 minutuko iraupena izango luke dei batek, eta behar bada klase batek, ordu bat, 50 minutu, edo inkluso 2 ordu jarraiak iraupen ditu. Beraz, hor dagoen kontu bat, ezta? Gainera, erraminta honekin posible da pantaila partekatzea. Ni egiten ari naizen bezala zuekin. Zuek ikus dezakezue, nire ordenagailuko beste pantaila bat non diapositiba hau dudan. Eta hori dela eta partekatzeari esker, pantaila partekatzeari esker, ikusi dezakezu nire pantailan dudan beste atal bat. Beste ezaugarri interesgarri bat Zoomek duena, Google Drive, Dropbox eta Boxeko dokumentuak partekatu ahal izatea. Hau ondo etortzen da, ambito profesionalean batez ere, zeren eta Google Drive, Dropbox eta badakizue interneten artxibok, dokumentuak eta gordetzeko tresna bat dela, eta bertatik dokumentuak gure ordenagailura eta gero ordenagailutik Zoomera partekatu beharrean, erraminta hauetatik, interneten dauden erraminta hauetatik, zuzenean Zoomera partekatzea posibilitatzen duelako, ezta? Beraz, denbora eta lan asko errazten digun zerbait da. Eta gainera, azkenik amaitzearen Zoomekin, 2 modutara erabil daiteke. Denak parte hartzaile aktiboak izatea, bideo dei baten gertatzen den moduan, denak hitz egiten dute, denak entzuten dute, parte hartze aktiboa, edo pertsona bat ari da irakasle bat izan liteke adibidez, berba egiten eta besteak soilik informazio hori hartzen, kontsumitzen ari dira, haurek berba egiteko aukera izan gabe, konferentzia bat edo txarla bat izango bazen moduen. Hau, zuekin egiten ari nazen hau, adibide hona izango litzateke beraz. Eta amaitzeko, esan dut Jitsi, erraminta bere aipatuko nuela, batez be, guk orain erabiltzen ari garen erraminta dalako zuekin erretransmisio hau egiteko, YouTube bidez, Jitsi eta YouTube erabiltzen ari gara, txarla honetarako, eta dino diapositibak, COVID garaian, gaitzaren ondoriz, gehien hasi den doako bertsioa dala, Zoom behar bada, konfinamendu garaian hasi zen, eta segurtasun arazo horiek joia nabaritu izan zuten hazkunde horretan, baina Jitsi aldiz goraka jarraitu duen erraminta bat izan da konfinamendu azken, ezta? Eta horren ezaugarrietariko batzuk egoera hau, Jitsiren igoraka dau, ulertzeko ondo etorriko ligukete, ezta? Orduan, konferentziatako parte hartzaileen kopurua mugagabea, bale? Ezaugarri oso interesgarria, hau erabiltzeko eta beste batzuk, bale? Gogoratzen duzuenez, WhatsApp 4, Skype 24, Hangout 10, Zoom 100 lagun arte, eta en cambio, Jitsik ez du mugarik, ezta? Muga izango litzakeke, banda zabalaren muga, bale? Banda zabala izten duen arte. Gainera, erreunio honek, edo bideodei honek, seguruak dira, edo seguruak superatzen direla, zen eta pasaitz bat sortu dezake, sala edo reunio honen sortzaileak pasaitz bat sortu dezake, eta bere interesako jenteari partekatuz, haiek besterik ez ziren, ez lirateke bideodei honetan sartu. Eta gainera, entzuten ikusten duen partearentzako ez da beharrezkoa erraminta hau deskargatzea.
Berez, Jitsi Googleen jarri, lehen aukera bere webgunea izango da, eta erregistratu barik, ez da deskargatu barik, sala bat sortu aldezakezu. Bai, ari garela kasu honetan berba egiten ordenagailuaren aldean, mugikor baten edo tablet baten erabili nahi izan ezkero, bai deskargatu behar dozula. Baina, mugikor eta tabletan sistema beti da berdina. Android bat izan ezkero Google Play Storen edo iPhone bat izan ezkero Apple Storen, bilatzailean nahi duzuen bideokonferentziarako erraminta-eren izena idatzi, eta deskargatu, instalatu automatikoki egingo dizuete, doainekoak dira, eta berehala erabiltzeko prest egongo litzateke. Gainera, kasu honetan Jitsien kasuan, software libre edo kode irekia dauneko unean, eta, kaseta unean horrekin bat goaz, Linux sistema operatiboa duten ordenagailuak erabiltzen ditugu, LibreOffice-a, kode librearen aura horren barnean sartzen den erraminta bat da Jitsi, Amaitzeko harin ganetik esatea beste asko daudela, WhatsAppa, adibidez WhatsApp, mugikorrerako aplikazio bat da, gaur egun WhatsApp webgunean, WhatsAppen webgunean, WhatsApp web atal bat dago, non zure WhatsApparekin egin alduzu erabilera hori ordenagailuan, baina berez, beren limitazioa da zenbaki bat behar duzule. Ez da mugikorreko zenbaki bat izatera behartuta zaudela. Ez baduzu zenbakirik, mugikor zenbakirik, ez duzu WhatsApp. Kanbio, lehen nahi batu ditugun guztien artean, ez da beharrezkoa WhatsAppik edukitzen. WhatsAppaz gain, sare sozialak ere badaude. Facebook, Instagram, batez ere, Instagram ere Facebookena da, bi sare sozial, bereizgarriak, eta hauek ere ematen dituzte gaur egun aukera bideo dei hauek egin ahal izateko. Horrez gain, iPhoneen kasuan, Apple FaceTime deituriko aplikazio bat ere badauka. Baina badinotzuet danak direla bardinen. Berez, nik aipaturiko guztiak ditut, eta norekin edo zer egin nahi dudanaren arabera, bata edo bestea erabiltzen dut. Ez dago hobeago edo txarragonik. Danak balio dute bardina egiteko, bideokonferentziaren kontu guzti hau, baina, kasuaren arabera, bata edo beste erabiliko duzuz. Beraz, labur bilduz. Aukera pilo bat dauz, guk lau emon dutxo guz, gero ganetik aipatu dutaz beste batzuk, baina printzipioz Skype dinot aldentzako aplikaziorik onena dala. Sarrena bere, putxu bet rekorrido gehien daroan edo dekon erraminta. Hangout, nahiko osoa da, telefono zenbakirik gabe erabili daiteken erraminta. Gogoratu. Gmail bat baduzue, horrekin identifikatzen zarete. Zoom, bilerak antolatzeko oso ona, pertsona arte, eta Jitsi, parte hartzaileen kopuru mugagabea. Txarla bat edo ez dakit denean zenbat jente apuntako dan bideo dei horretara, erraminta interesgarria Jitsi. Eta honekin, eskertza besterik ez dazte lotzen, galderaren bat baduzue hor, orain arte ez dozte inok idatzi, baina galderaren bat baduzue buru artean, orain da momentu, pare bat minutu itxiko dutxuet idazteko, datozen asteetan, kanal honetan berdinan ematen diezen urrengo txarlan inguruen berba egiten dutxueten bitartean. Beraz, urrengoko astean, 13 dala aste artea, Windows, Linuxen aurrean deituriko saio bat egongo da euskeraz. Arratsaldeko 6etan, 13 aste artea. Txarla berdin hau erderaz, bere ostegunean edukiko duzue, Windows frente a Linux. Osteguna 15, arratsaldeko 6etan. Bestalde, urrengo astean, 20 aste artea osta bere, aplicaciones para controlar el uso del móvil, erderaz. Arratsaldeko, hau goizeko 11etan da. 20 aste artea, aplicaciones para controlar el uso del móvil, goizeko 11etan. Bestalde, txarla berdin hau, mugikorraren erabilera kontrolatzeko aplikazioak, euskeraz,
22an osteguna goizeko 11etan. Eta azkenengoko astea, hile honetako azkenengoko astean, asteartea 27, arratsaldeko 6etan, kukiak, zalantza orokorrak, euskeraz, eta dudas generales deiturikoa erderaz, 29 osteguna, arratsaldeko 6etan. Ikuste dut ez deko zuela komentariorik edo zalantzarik. Hala ere, hau, YouTubeko kanalean geldituko danez, eta igual ez hauz ikusten zuzenean, zalantzarik izan ezkero, gogoratu beti zure gertuen daukasun kasetagunera deitu aldozula, teleasistentziarako zerbitzu bat ematen ari garalako, eta bestela beti ere kasetagunea.eus webunean ere sartu alzarela, gure gainerako zerbitzuak ikusi ahal izateko, formakuntzaren bat interesatzen bazaizu, hor daude, bai online egiteko kurtsoak eta baita ere presentzialekin apurka hasi direla badirudit, así que hor duzue. Beste barik, espero zuen interesatkoa izana saio txiki hau, animatzen zaituztet hitz egindako erramintaren bat ikutu, deskargatu, probatu bildur barik, doakoak direz, eta ikusko duzu zelan nahiko erreza eta erabilgarriak diren, eta harin ohituko zaretela mota honetako erramintak erabiltzera. Bueno, urrengo arte, eta eskerrik asko horregoteagatik.